duen arrakasta ikusita, sekzio bat oparitu diete. Sekzio bat, eta gaur, dantza bat inberko gebi haue! Txalo, venga, txalo, txalo! Bueno, segi zueria berotzea, segi berotzea, eta gaina txukuntzen eta jantzi, elearte, dantza egiteko. Eta bueno, venga, martxa, martxa. Eta zuei, beste gabeia, erribiltzaztik ikasiko gea. Eskerrak eman behar dezkio batukalakoi, kupulu batukalakoi, sarrera emategatik, eta hain segida, Arribigek agintaria, talaimendik lagunduta agurra, musika eskolakoki, Horra Mari Domingi, abesteko prest etorretaz, ez? Isirik ikusten zaiten. Abesteko prest etorritzeate, ez? Vale. Horra Mari Domingi, guztai antza, eta herriko txia. Hasta liga orduan, Herribil Zazpi!
Alkateak deitu digu, ta ez dugu egin duda, gure gitarra jartzen deu, herriaren zerbitzura. Iso! Guk badaukagu indarra, guk badaukagu sasoia, laster muituko dugu Getariko arratoia. Hori deneko saltzen deu,
indar pixka bat hartzeko, ezan dago barra bilik, harri hori mugitzeko. Luxarmek agindu digu, biderikan azkarrena, plazara etorri gera, gugu harritik barrena. Zebra bideak parean, txankak esan digu, adi! Behaen, bagizak ez mugitzeko, eman gualdio berari. Bertentako apustua irabazen zuen baina itxasperago joan beharoen kantaino. Huerte eragiten zinon, izentakak kuluari, kuke irabaziko gendun, sartu marino zuzuri. Erren batxarako gogoz, entrenatu dugu gogor, parentaik arteatuta, bera botako iuzaufor. Tolosako zezen plazan, jokatuko degurrena, gu entrenatuko gera, txankako rotondan barnan. Gu kapaz sentitzen gera, Jesu Kristonak iteko, atetik pasako alda, aldare berria egiteko.
begia garruz. Immunoglobulina istuan, eta infekziorik ez dagoan. Vibrazioak, askatu bizkarreko tentsioak. Vibrazio, neska. Honea dantzaita etorri gaitu no aerobik, Bueno, de favores, ¿eh? Ay, ¿cómo estás, chico? Aldake nola bitxeo, neska. El de una exageres, ¿eh? Pues estoy como un macizorro. ¡Vamos, que nos vamos! Kristuak sendatzeko aspirina, zientzia, Menos cuento, ¿eh? Eta guk animatiko dugu, gaur pixka soso gabiltza da. Venga, venga, bizikleta gainean. Venga. Hau, venga, bizikleta gainean. ¡Qué mal estoy! ¡Me voy a jubilar! Venga, venga, hasi! Oiga da, haupa, haupa da. Venga, venga, Zerbait neska, ezakin gabe nekatuta. Bikira ez dut eskuchatzen, ¿eh? 2 kilos 500. Bai. Zer? Jaio zinamendi hori ez. Venga, oain deskansatzea, Gero txuku txuku. ¡Ay, ay, ay! ¡Bueno, ipurdi dago, tu zaian! ¡Ay! ¡Qué malo y sin cagar, Pues mío, hoy ragua ni me la página de... ¡Ay! ¡Qué dura! No eres más aquí, no me estoy aquí. Zero bat diabe! Hola bai. Oain arte, soso-xama, ibilitzate, Eta bueno, hauen beratzea bitarten eta geroako prestatzea bitarten, oain, talai mindiko ginuzten zaituen, larrain dantza dantzatzen. Segidan, arribigeko fandangua, gero bereze abestea, oain montan abesten dezuen, Dios te salde, eta gero gaztetxeko llevan paso.